Walter Benjaminek dio, Paul Clearen Angelus Novus kuadroko aingerua ahoa zabalik ireganera begira dago. Eta guk gertakari katea ikusten dugun lekuan, hau da, historia ikusten dugun lekuan, katastrofe bakarra besterik ez dagoarentzat. Etengabeko hondakinen gainean pilatu eta bere oinetara botatzen dituena. Aingeruak geratu egin nahi luke, hildakoak esnatu eta suntsitutakoa konpondu, baina paradisuan piztu den ekaitza bere egoetan da, eta aingeruak ezin ditu egoak itxi. Ekaitz horrek bizkarrean duen etorkizurerantz bultzatzen du ezinbestean, eta ezin du suntsitutakoa konpondu. Buf, entzun dut ondotik. Buf, luze bat, Allenderen ahotik. Beraz, ez diot esango nire ustez bera dela, Allende bera, aingeru berraragiztatu hori, historiari distantziatik begiratzen diona. Allende, harritzeko gaitasuna gordin mantentzen duen izaki bat. Beraz, eztabaidatzeko ezin egokiagoa den norbait. Nor daki agian ondo eta dena hartuko luke. Asperenak bata bestearen atzetik katigatzen entzuten dut nire ondotik. Allendek. Dale Cooper detektibea. Hil berri da David Lynch zine zuzendaria, 80ko hamarkadan estreinatu zuen Twin Peaks telesaila. Eta hemen dator Dale Cooper detektibea Twin Peaks herri urrunera. Iritsi da, FBIko bere auto beltzean eta bertako zuhaitzetara hiltzatu ditu begiak. Douglas izeiak dira zuhaitzoiek eta sekulakoak, bere aldikoak, bikainak, superrak, magnifikoak iruditu zaizkio Dale Cooper detektibeari. Izan baitaiteke zuhaitz bat superra, bikaina, sekulakoa, zoragarria. Ez da harritzekoa, artea egiteko, sormenerako, elementu naturalak sarri erabili izana. Edonork, edonoiz, edonola. Autu estetiko baterako bidea eman izan du inguratzen gaituenak. Eta ez da alferrik gure gainera udaberria erori. Horra gaurko saiorako gaia. Izadia, natura. Eta ara hori entzunda esperoen nuena. Animatu egin zait Allende. Nola baina, harritzekoa, ondo dio. Hasi egingo gaituko orduan, dio. Eta nik nire artean, ez da egia izango. Eta hala esan dit. Ipini fortit, hau da, Kiran Hebden DJ-a. Adibidez, 23 kanta. Eta hala esaten dit. Entzun? Hasten da itsaso hotz horrekin, geldo, eta zintzarri hotsak datoz gero. Txilaut giro girnalda plastikozko bat eman dezake, baina badu zerbait gehiago. Organikoa da. Benetakoa da.
Sartzen duen geruza bakoitzak egur usaina du. Zuaitz meta bat da kantua bera. Eta hasten da gero gora egiten. Eta badoa aurrera, kanta. Eta bagoaz berarekin gu ere. Baso batean, estropezuka ibiltzea bezala da. Ederra da jente gustura ikustea. Aprobetxatu egingo dut. Ederki esan diot. Fortet ederki. Ba orain nire txanda da. Zuaitz azal usaina hartzen dudanean John Bergerrekin gogoratzen bai naiz ni. John Berger, poeta ingelesa, 2017an hila. Pintorea ere bazen, paisaiak marraztu zituen, landa eremua zuen ingurune gustoko. Xetasunez azaltzen ditu basoak, zuaitzak, animaliak. Munduko poesia kaierak bildumako bere alearen hitzaurrean, Beñat Sarasolak, naturarekiko hurbilpen aski lirikoa egiten duela dio. Edertasunaren ordialdia baino gehiago, apaltasunez beteriko ordialdi bat da Bergerrena. Ona, bere Arboladia poema, Inigo Rokek euskaratua. Itxoin, itxoin, esan dita jendek. Irakurri Fortiten Lax kantarekin batera, esan dit. Nola? Galdetu diot. Lax, bai, Lax. Oparotasuna. Irakurri horrekin. Ados, esan diot. Ederra da, jende gustura ikustea. Arboladia. Itsasora bidean, arboladi bat igaro nuen, frutarbolen adarrak nazpilaturik zeuden, itsas haize nagusiaren mende. Oro bat, haien itzala. Egun horretan etzebilen haizerik fruta arbolen artean, behiek, isaietxak astintzen zituzten eguzkitan, euliak uxatzeko. Itzalen nahazpilan bitxiloreek pentsarazi didate nola ireki zitekeen ondar ale bat, petalo zuriak irradiatuz, ale laru irekitik. Arboladiaren egian nire burmuinaren kolorekoa zen arbola baten beranduko lorea,
arrosa zuri bat, argiz eta odolez tintatua, burmuin bateko pentsuek ikusezin diraute, hitzek haiek azaleratu artean. Pentsatu dut, egunero arboladi honek enbata batean parte hartzen du. Allenderi begitartea zurruntzen ari zaiola iruditu zait. Poema ez zaion gustatu galdetu diot. Ez da hori, dio, ahots barearekin. Naturarekiko hurbilpen lirikoa du Bergerrek, baina horrek ez du esan nahi hurbilpen hori gozoa izan behar denik. Nire burua engainatzen dut oraindik. Loreak ageri bazaizkit, begirada naif batekin begiratzen diet sistematikoki. Argiz eta odolez tintatua, dio adibidez John Bergerrek. Mamiak zartatu dizkit horrek. Eta hala segitzen du Allendek. Beste adibide bat. Badakizu, errota zar maitea kantua fetitxe bat dela niretzat. Argia ekartzen didala. Piztu egiten nauela. Kanta iluna dirudi. Baina bertso bakoitzaren azken puntuan, minorretik maiorrera pasatzen dela dirudien momentu hori, zorion bulkada bat da niretzat. Errota zar maitea, uraren ertzean, uraren ertzean da, basati beltzean. Negar egiten dezu, ale atxetzean. Ni ere triste nabil, zuta zoroitzean. Negar egiten... Eta segi Allendek, baina simbolo batek formarik badu, prisma forma du. Era guztietako argi izpiak bota ditzake, eta ilunaldiak ere sor ditzake. Zeren eta Bloin taldeak ez du errotarik aipatzen, baina bai eiera bat. Eta zorion bulkadarik ez, kanta horretan. Ezin egon tinko bat, baizik.
Norbera izorratzeko modu berezi hori dauka Allendek. Zein simplea izan zaitezkeen gogoratuko dizu. Ez du nahita egiten, baina min ematen du, eta arrazoi du, noski. Landaretzak ekar dezake angustia. Sor dezake min erne bat bizkarrezurrean. Tomas Sánchez, Kubako Cienfuegoseko pintore eta grabatzailea dut gogoan, tropikoko zuhaitz tantaiak margotzen ditu oso modu finean. Tonu errealistaren itxura eman dezakete hasierako bistazoan bere kuadroek, baina ez da horrela. Oian zabal hoiek, amaierarik ez duten enbor hoiek, ameskeriatik daude gertuago, lokamutxetik edo amesgaiztotik ere bai agian. Pintura ilunak dira. Allende begira dut ondotik. Eta gogora zaitez John Everett Millerekin esan dit. Ahotsa findu egiten zaio baxo hitz egiten duenean. Bere Ofelia hori. Erdoil koloreko uretan datza hila Everett Milleren kuadroan. Baina pintoreak ez du Hamleten eromenaz edo Ofeliaren tragediaz soilik aritu nahi. Ekosistema piktoriko oso bat oparitu dio hil berri den gazteari bere inguruan. Bere garaiko naturalista viktoriarrak erakartzeko besteko xehetasunez margotu zituen pentsamenduak. Bioletak, asunak, margaritak. Edota heriotzaren edo lokartzearen simbolo diren mitxoletak. Flora lagin ezin ederrago bat, gogo ilunduaren zerbitzura. It's the truth. All I want is you. I'm on the Greyhound. I'll hit the border soon. I just told them take it easy and let me through. All I've got is the truth. All I want is you. Bale, ados, bale. Guk nahi duguna ikusten dugu, ados. Ilun nahi badugu, ilun. Argi nahi badugu, argi. Pello Lizarralde, Imanol Ubeda, Jose Ignacio Agorreta eta Imanol Raiorekin gogoratu naiz. Sastraka proiektuarekin. Ibilaldi labur bat kontatzen da bertan, ibiltariak ikusten duena kontatzen du. Eta kontakizun horretan badaude natura elementuak, baina badaude asfaltoa, ubideak, eraikin ugerrak, edertasun arraro bat dario guztiari. Konbentzionalki zatarra denak izan dezakeen zera eder arraro hori. Begiratzailearen araberakoa. Ona, liburuko pasarte bat. Allende aurreratu egin zait, hala dio. Bale, baina irakurri fortetekin.
Tangel kanta mesedez. Moztu berri den egurraren usain apur bat behar dut. Lau bideko errepidea lasterka zeharkatu ondoren, erreka baten ondoan gelditu gara. Uharka porlanez estalia du, eta ertzetako belar gaiztoen artetik ozta-ozta ikus daiteke ondoko ur negarra. Harago, ezpondan, isats eta ote artean ia itota, asto arrosa argirantzegina. Bazter horretan erreten usaina nagusitzen da. Handik begiztatzen ditugu estadioa, hipermerkatua eta enpresa baten eraikin beiraz jantzia. Bestaldean, haraino iristen den autobus linea bakarraren markesina. Ikusi ezin ditugunen artean, ez urrun, bazegoen, badago, ezin ziur esan, galdategi baten ezurdura. Argiak alde guztietatik zulatuta. Tentaldia handia den arren, ez du merezi lanik hartzea gogoratzen zer zen han oraingoen aurretik. Eremu galdua da, edo irabazia. Dena dela, jakitun gara, eremu berri noblea zapaltzen ari garela. Tentaldia handia izanik, lanik hartzea gogoratzen ez du merezi. Zertzenan oraingoen aurretik. Eremu galdua da, eremu galdua da, edo irabazia. Dena dela jakitun gara, eremu berri noblea zapaltzen ari garela, zapaltzen ari garela. Niri ere gogoa ilundu zait. Enago gustora. Sakrilego xamarra garela iruditzen zait. Ez dagokigun terrenoan sartzen garela. Allendek begia zabalik begiratzen dit. Desesperazio asperen bat egin du. Badaki zer datorren. Ea, benetan dugu eskubidea ikusten, sentitzen, usaintzen, ukitzen dugun hori, ondoren nahieran erabiltzeko, artea sortzerako orduan. Guk nahi duguna ikusten dugu. Iluna badario, iluna. Argia badario, argia. Hori ez da jainkokeriatan ibiltzea. Ez diogu izadiari zor
guk nahi dugun eran tolestea baino, bere kasa garatzen ustea, baita letra juntatzen edo konposatzen ari garenean ere. Are, bereziki horretan ari garenean, material plastiko moldaerraz baten moduan erabili beharrean. Ez diegu berak gu harrapagaitzan utzi behar. Allendek isilune bat egin du. Ez du asko iraun. Oiuka hasi zait, zu tontoa zara. Ekologista txatxuenak ere eluke olakorik pentsatuko. Guk guretzat sortzen dugu, gizakiontzat. Guk sortzen duguna, guk kontsumitzen dugu. Asunek ez dakite irakurtzen. Izei batek ez du adarrekin gustuko kantu baten bateria imitatuko. Bosta xola die guk beraiek nahieran erabiltzea. Ze ari zara, lerdoa. Ara, gaurko dilema. Laguntza behar dugu. Ariantzan badugu ingurune basa, bertatik bertara. Natura bertan eta han bizi da Eneko Barberena. Ea balantzaren zein aldetara jotzen duen. Gaurko epaia berea izango da. K auzitegiko 2025ko apirilaren 8ko 1/2025 epaia. Aurrekariak. 1. Bernardo Atxagari ez zaizkio gustatzen desbrozadorak. Desbrozadorak dira, belar txar deitzen zaien geizkiaren aragiztatze berdearen aurkako panzer tankeak. Argi egunkairiko irakurleak eta Euskadi Irratiko asteburutako bigarren meza rekondorena entzuten dutenak, dira ahalegintzen direnak belartxar bakoitzari izena jartzen. Alferrik da, belartxar kalifikazioa definitiboa baita. Nire 3 urteko semeak behin beste ume bati belartxar deitu zion haserrealdi betean. Ez dago, baserrean jaiotako ume bati okurri dakiokeen ezer okerragorik. 2. Umeak izan joan litezke legez eaen, baina gero eskolan indarkeria deslegitimatu behar dute. 3. Natura idealizatu dugu gure eskuak leundu diren maila berean. 4. Gran Canarian urtean katuek 1,7 milioi animalia hiltzen dituzte. 750.000 ugaztun txiki, 630.000 narrasti eta 285.000 hegazti. Katuen alde daudenak sugandilen kontra daude. Katuek Espainian 200 milioi animalia hiltzen dituzte urtero. Katuei jaten ematen dietenak konplize dira. 5. Natura ez dago krisian. Denda bana du Donostiako bulebarrean eta Gasteizko Dato kalean. 6. Natura perfektua dela diote, baina zuaitzilen enbor bizigabeak milioika urte espiatu ziren lurrean, ura ustelduko zuen onjo bat agertu arte. 7. Irudikatzeko gai garen distopia guztietan natura degradaturik dago, zombien filmetan izan ezik. Akaso gure planetaren etorkizuna zombiak dira. Zuzenbide oinarriak. 1. Enrique Andrés Ruizen Los Montes Antiguos obrak erakusten du ezinezkoa dela abandonatutako baserri batean landaren inbasio ekiditea. Frantsesa gerran Alemaniarren kontra legez, horrela sentitzen da gurasoen baserri abandonatua basoaren atzaparretatik askatu nahi duen urbanita. 2. Julia Guillamonek bere xomorroak obran aipatzen ditu batek hiztegian bilatu behar dituen intsektuen izenak, ziur asko, ordea, gure aitona monentzat ezagun zirenak. Telefono aplikazio bat behar baduzu txorien kantua bereizteko Disneyk irabazi du. Natura fikzionatzean ez ezagutzen da, eta, paradoxa bada ere, txoriei buruz zekiten asko ehiztariak ziren. Ehiztariak defendatzea baino gauza zakiltzarragorik ez dago. 3.
adurlarrearen lurbintxoko oinak ez lirateke eskutatu ahal eukaliptodi batean, ala bai? 4. Esther Kinskik Ronbon demostratzen du lurrikarei 5 axola zaiela zuk babalapikoa zutan duzun ala ez. 5. Miren Amuriz eta Malen Amenabarren Anastasini zirkuko elefantearentzat kakaueterik bildu ahal izan zuen inork 1936ko uda Sargorian? Epaia. Azaldutako guztiagatik, erregaren izenean eta konstituzioak ematen didan autoritateagatik epaitegi honek erabaki du. 100 metroko urruntza agindua sartzen dut Disney eta naturaren artean. Ez baita ona dena gizakion eskalara ekartzea. Euskaltzaindiari exigitzen dio zor dezala termino bat, edo eta bestela behe bandari, Jon Sarasuari, Aixa Intxausteri, Aner Peritzi, Mireri Martiarenari, norbaiti, hau definitzeko. Baserrian bizi dena baserritik bizi gabe, baina ez dela txaletekoa. Baserriko kulturaren fededunez praktikantea denak merezi baitu deskribatuko duen termino bat. Hitzetarako nagi den herri batek ezin du mundua ulertu ahal. Robert Gravesen Los mitos griegos bat, Los mitos griegos bi eta La diosa blanca irakurtzera kondenatzen ditut esaten dutenak natura bezatua dela. Erraza da hori esatea erregai fosilen laguntza duen mendebaldean. 50 urte barru mintzatuko gara. Bukatzeko, agintzen dut zor dezala mursegok desbrozadoren arizko instrumentua ahaztuen orkestra, Zalduondoko bigarren, Marketosen ondoren, bizilagun ilustratunarentzat gozagarri. Jakinaraz bekie ebazpen hau alderdiei, eta ohartaraz bekie, haren aurka ezin dela errekurtsori jarri, eta argitara bedi lege bilduma. Hala erabaki eta sinatu du. Ara zer den bakoitzak barruan dugun basoilar papar puztua. Hazi egin naiz Allenderen aurrean. Eta, esan diot, eta? Zer diozu orain? Entzun diozu hori ez da? Esan diot. Natura idealizatu dugu. Ez da ona dena gure eskalara ekartzea. Hori esan duenekok. Eta orain, zer diozuzuk? Lerdoa deituko didazu berriro? Serio begiratzen dit. Baina triunfal dago. Nola? Garaipenaren erramukoroa falta zaiola dirudi. Ez dut ulertzen. Oso gutxitan egiten duen irribarre hori du zintzilik Espainiartzean. Eta esan dit. Ez nago ados. Esan dit. Eta ni galdetu diot norekin? Nirekin? Alenekorekin? Eta esan dit. Norekin uste duzu? Nire honetik ateratzeko gaitasun miresgarri hori du. Allendek.
sunset